Onera aldatu dira beste gauza asko. Telebista egiten gehiago ikasi dugu. Nik uste, komplejo asko aldo ditugula ere. Hasiera batean ematen zuen, bueno, pues, bueno, hemen egiten zian gauza, baina, bueno, tari, Euskaldunok beti izan ditugun komplejo batzuk ere hemen, ez? Eta nik uste, momentuntan, etorik batez zer egiten debaten dugu, ez? Eta nik uste, gero, izkuntzari dago kionez, urte hauetan, lortu degula, izkuntza estandar bat baino gehiago. ETB-tik, nik uste, izkuntzaren estandarizazio hori, ETB-ek egin dion, eman dion bultzada dela, ikera garria. ETB gabe, gaur, elitzatiko ulertuko, Euskaren egoera, eta zer dakigu. Iruditzen zait, eman digula erreferentzia altasun bat, eta erreferentzia asko eman dizkigula. Gure imaginarioan, buske ditu dira, oza, momentu enten, gauza asko dauzkau telebistari esker. Dauzkagu historia, dauzkagu personajeak, dauzkagu historia bat ere. Gure historiak entzuten ditugu gure hizkuntza. Lortu dugu, ba, aurrei batez ere, ba, inguruko, diguzetorik altzen ari garela, baina mundu bat sortzen. Ba, lortu ditugu hain bat gauza. ETB izan da, Naparro nesatortenak elzakiko dela sostiaz. Batzutan merezita, baina beza batzutan ez. Eta hori nire esaten duna, oza, oso horreza izan da ere, ETB diagurra batia, eta gero, telezipo ikustea jut. Baina iruditzen zein, bat salto bat behar duela, baina salto horretan ere, batzuetan, euskal dunen artetik ere, babes pixar behizago beharko, behar duela. Eta zer honuke, ez ETB bakarrik. Oza, iruditzen zein momentu honetan, euskerazko komunikabide guztiak, hasi prentsatik, segi irratietatik, bukatu telebistak, lokalak eta nazionalak, danak gaudela, ahul eta krisian. Edo egiten da, adostasunek minimoko pakto bat ere horren inguruan, edo oso zaila izango dugu aurrera egitea. Zekiro sozialak ere laguntzen du. Eta gero, hori, pues, asmatu inberda, programazioarekin, asmatu inberda programekin, eta gero, hori da beste misterio. Noiz gustatzen den gauza bat, noiz ez, eta zendik gustatzen zai. Zendik bapa den guzu bat, ez ari tenen gustatu zego behin duten zozer, alarmatu iten. Guain dela hogeita gusturte, pentsatzen genuen, aurrek euskara ikasi orduko, euskara zein gozutela kalean, eta ez da horrela izan, komplikatua bada hori. Pentsatzen genuen, euskaldunek euskarazko produktuak askoz gehiago konsumituko genitula, eta ez da izan hori. Eta momentu honetan iruzek hau dela hori, daukagun eskaintza daukagu, hobetu liteke, hobetu behar da, indartu behar da, ez da hori dudarik hortan. ETB bat eta ETB biren arteko harremanak ere berpentsatu behar diala, baina behar bat berpentsatu behar degura ere euskaraz produzitzen den guztiaren inguruan, oza, ze airea eskaintzen, zer daukago eskuartean, noraino iristen gara, noraino ez, eta gero aje batzuk ere kendu. Digo zet hori, horregatik kalitatearen aipatu duenean lehen, nik ez den nahi elitearen txat bakarrik balioko duen kultura bat. Nire ikeragarri gustatzen zaizkit, pintura, ikeragarri gustatzen zait komiki mota batzuk, baina badakit ez diala konsumoloko nekoa. Eta telebista egiten dugun hor, nik ustez, eta saiatzen garela, egiten produktu duinak, kalitatez onak, iritsiko diarak, baina baita ere entretenigarriak eta pentsatuz, nik beti esaten, eta hori triguaren berbet, arrakastaren zati bat, nik uste egizan zala, elkarrizketatu hori, esan dien, bia, hau ulertu behar du, nire amak. Nire lenguzu elektrizista eta nire alabak. Hirurek kurretu behar dut. Hor morfosintasis ez zin da esan. Bai. Bai, eta esan nahi zutze hori da. Eta hori, bueno, tensio horretan. Gero produktu divertigarriak inbar dituzu, revistak entretenik inbar du. Entretenitzeak ez du esan nahi txorak egiten nahi zean. Esan nahi du, debate sakon batek ere harrapatu inbar zaitula. Zer beste lan dut dutena. Zenbat gauza on joan dian, esan ez jod. Hau izan bala bomba, eta plus. Eta gero derrepente esan du, ui, eta hori, aipa. Edo, egun batetik bestera aldatzen dira audientzia. Inork ez gaituzte ikusten, edo, eta, bueno, bat batean, jende asko, bai,
eta egun batetik bestera zergatik ez dakiz. Hoi zuek dakiz zuek. Zuek egingo zuek, hoi da. Bai, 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 da, bai, zoi da, daude hiru gauza publikoki egitea esaten ez dianak. Bata, sexua, biarra da diroa, eta hirugarra telebista konsumoa. Hori dirua, egia galanta, gainera. Eta... Nik dokumentalak. Bai, zo esan... Ze mujeres y hombres, inork ez du. Zoletiko ez du inork ikusten. Bai, eta ni, bai, behin gertatu zitzai, bueno, behin baino gehiago eta gertatzen zai, irten nahiz etxe batean, eta Telecinco biztuta dago. Jo, eske, kasualidad, ez dakit, ze kasualitate, eta beti gertatzen zait gauza bera, a ber, ez da pekatua, osea, que eske hor dago, que eske legala da, que telebista bat da, ez dakit, baina, bueno. Bueno, gara eta besti dizere, ez dut asko ikusten telebista, eta... Gaina, eski oso kritika naiz, orduan ba, nago, beti, da, aztertzen, eta enago eroso, enago gustura etxean, ze azkenea hori beti aztele, jo, egin dute hori, hori ez da, horrela ez egiten, eman play, ez dakiz zer, oza, eta horrela nabil, da pixkat de formazioen profesional, ez da, agian ikeri gertatzen zaio, zabera, ez dakit, baina... Gutxeko, baina nik uste, kazetaritzari egin ez dudanez. Ah, bale, agian, Ba, ni oso oso urduri jartzen naiz honetan. Orduan, ba, bueno, saiatzen naiz agian, eta, bueno, eta hori da ikusten dudana, tele saioak, bueno, series, ez da? Tele saioak, esaten da? Tele saioak, hori. Ba, tele saioak. Baina ez nien naiz Juego de Tronos talea, ez? Baina, bai, ez, emengo, bueno, el Ministerio del Tiempo eta olakoa doga, Ero Simpson eta olakoa gozak ikusten ditu, oso, bai, baina eroso goteko eta las, eta ez pentsatzeko, ez dakit, bai, pizten dudanean nahi dut, ba hori, ez, eta ez aztertzeko, ze ezke bestela, ba, bueno, albiztegietan, saioetan, lehiaketan, oza, programa guztietan, nago beti alak pillo, bai, orduan, ba, ordena ez dira. Ni bestela hori, bai, ba, nik uste, esatzen eta guen gainera, ETV bat ez bertan, jontxo, pues, bado de saio bat zon, nahi, ez ditut aipatuko. Duitze zet itxusik edia batzuk ez dola, eh? Baina jontxo, pues, ez da, ez que, pues, guen badaude, esaten zuen, jontxo, badaude eskaintza batzuk, behar txukunak, eta behar bada falta zaiguna, momentu honetan, nire uste ETV bati, falta zaiona, momentu batean, guen kale bat izan zana, sobrinen arantzat izan zana, osea, referentzia, baina ja, potente bat, ez da, oso, momentu dan herri txiki da, gola potentzia, bueno, herri txiki dena da ikera gara. Osa, iritsi da, momentu batzutan, kuota batzu eta soziologikamente imposiblea dira. Eta behar baten. Eta herri txiki dauka meritu bat, eta gero bolita da, netzako mozio erratu nintzen, momentu batean. Esan ziatenean, kanpezun egin da zuten herri txiki bat. Eta, kanpeztun ditzen Euskaldunik, bera da batroi urte. Zer, eta zer, ostras, kanpeztun egin dute ritxillo eta euskeraz. Ostras! Da, bueno, te garipen txiki hori, ez? Eta ero bestelakoetan, bueno, ba, debatea jarraitzen ditut, aitortuko ez sekretu bat, batzutan, ahotsak enduta. Enpura bat, eskundar bat, ikusi, debate elektoral bat, hau txaken dut da. Eskatu kinua. Bai, baina izai doko. Esaten dutena, normalian ez da oso interesante izaten, eta gina bat ditu, orduka, eta izan sensazio hori, zein nahi dira, jude, sartu dio, ez da egizu kan dio, sartu dio. Hori poita, pero ni zenia gutxi ikustitut, esaten dut, normal. Pelikula gehiago, eta, bai, entretenimenduare bai, humorezkoren bat, entera, hori bai.